Donostian jaioa naiz, 55 urte ditut eta medikua naiz. Ba, ez dakit, pentsatzen dut berriaren bidez edo ez dakit, bueno, nek, euskal mundua nabil eta, bueno, horrela, eta gogo aspalditik, baina, bueno, aurten gertatu da egin alizatea. Oso ona, oso interesgarria. Gaina oso erraza, nik uste dut batzuntzat eta beste entzat, ez? Nire ibitat oso esperientzia erraza, etxetik egiteko modukoa, eta iritzen zaitere, euskera zitzegin nahi duen entzat ere, edera entzat, etxetik hori egin alizatea. Erraxa eta hurbilekoa da, sensazio oso gauza erraza dela gaur egun, daukagun teknologia erabiliz. Hasieran bikin hasi nintzen aurten hasian ez ere. Eta batek bat bidean galdu da ezakit Nafarroa bat Nafartarra, Nafarroa bizi eta bidean galdu da ezakit. Jakin nahiko nuke, no, oso ondo hasi ginen, baina ez dakit zergatatu zaio. No? Eta bestea Bordeletik, Bordelen bizi den angelutar bat batekin egiten dut eta oso ondo ba ez da hola gainea pixkat berari berak ere lan aldaketak izaten ditu turnoka lan egiten du eta orduan ba bion arabera jartzen ditugu zita oso libre ere eta oso ondo netzat oso atsegina da gaina iruditzen zaite ere hori berak ere holako erreferentzia horrekin ere ari dala ere bera ere pixkat laskatzen eta bai oso bai neri oso ez dakit, berarekin hitz egitea oso erresa egiten zait, gauza asko ditugu elkarri kontatzeko, oso desberdina dira, bera, 33 urteko gizon gazte bada, Bordelen bizi, handu familia, eta, bueno, nik hemendik ere gauza asko kontatzen dizkiot, eta gaina bera ere tarteka ere Donostiara etortzen da, semelarekin, eta, bueno, mila kontu ditugu. Ez dugu, inoiz behar izan, laguntzari behar izan gaiak aurkitzeko. Ez oso atsegina bai. Bueno, nik uste kontutan hartzen, errazada nire euskaldun bezala gure lana egitea, ez dala esatea, bueno, euskeraren balioa, euskeraren bizitasuna, eta hori batez ere nire iritzen zait, bizitasunaz jabetzen naizela, ez, zein bizia den eretzat ere euskera, besteek interesa izatea ere horrek ere areagotzen du bizitasuna, eta gaitasuna ere. Beraz, nik uste dut, nire ere nola energia haundia eman dit, eta horako kontzientzia gehitze bat iruditzen zain niri, ez. Dudari gabe gaina egiten ari nahi zola nire inguruan eta esaten dezko. Oso gozatxe gitela. Agia limitazioa da, Skype auki behar da. Eta nik bestelare lagunekin ola, kanpoko lagunekin eta egiten dut. Orduan, eskate Skypeari bildurra kendua diot. Baina, bueno, aurre egun gerotak egiago. Jendeak gerotak egiago erabiltzen du Skype, beraz. Baina bai, noski, gomendatu, bai. Ezakit, beretan, niretzat ez dola, leio bada, ez, zure etxetik eta zu kontrolatu dezakezu modura ere, leio bat irekitzen da, ez da, beste norbaiten leiora. Ba, zorionak ematea ideia hori okurritu zitzaionari. Bai, baina benetan zorionak eta animatu noski, nik uste dut, hori erraixa delako eta oso, bueno, oso divertigarria. Zuei, bueno, musu bat, agur!